Kiba, arratsaldeon, jaun andreok, adiskideok. Ongi etorri, Koldo Mitxelena kulturuneko areto nagusi honetara, eskerrik asko, gaurko emanaldia internet bidez jarraitzea aukeratu duzuen hoi, eta mila esker bertaratu zareten guztioi. Nik esateko gutxi daukat, dakitenei, beraien lana egiten utzi bertzaie, dakitenei entzun bertzaie. Batez ere norbera ez jakina bada. Eta gaurko gure bi gonbidatu nagusiak, Joana Otxoa de Alaiza, zein Alex Gurrutxaga, maisu maistrak dira euren alorretan, bakoitza bere alorrean, baina baita euren alorretatik kanpo ere. Pertsona baten handitasuna une berezietan azaldu daiteke, baina egunerokotasunean mamitzen da, dio Otoitzak. Gaur egun horietako bat da. Txori Kantazale, Xabier Leteren hildoan proiektu honetan, pertsona berezi askoren indarra eta zentzua daude. Pertsona miresgarrien sorkuntza lana, urtetako lana dago. Jakintzari eta musikagintzari egindako ekarpen bikaina, Xabier Leteren poemak eta kantuak noski, figura erraldoi baten berrirakurketa eta berrinterpretazioa. Txori Kantazale disko liburua batetik, eta Txori Kantazale jendaurreko, zuzeneko emanaldi hau bestetik. Sortzaile moderno baten berregituratzea eta bizi berritzea. Aberastasun handia dago hemen. Argiz betetako lana da. Hori guztia eskertu nahi dizuegu gaur, mila bider zuri, Alex, Joanari, eta editore lanetan dabilen Josean Goikotxeari. Zuen maitasuna eta bihotz handitasuna ospatu eta aitortu nahi ditugu. Opari zoriontsu hau guztiontzat. Xabier Lete eta haren poesia eta kantagintza maite dugunontzat bezala, Lete eta haren letragintza eta musika ezagutzen ez duten belaunaldi berrientzat. Mila esker Alex, mila esker Joana, zuena da, oain txanda. Sartu gaitezen ba, Xabier Leteren hildoan. Arratsalde on denoi, ongi etorri. Eskerrik asko gaur Koldo Mitxelena kulturunera etorri zareten, noi? Eskerrik asko etxetik, inor begira baldin badago, begira egotegatik, gu oso pozik etorri gara, ogore handia da guretzat gaur hemen egotea. Eta oso eskertuta gaude beraz, eta nola gutaz ari zen, bani emozionatu egiten naiz. Jose Luis, mila esker sentiberatasunagatik. Egun ematean poesia agortzen bada edo haitzen baldin bada, ez da behintzat izango Jose Luisek indarrik egin ez duelako iraundezan. Indartsu gainera. Hemen gaudenez, zorionekoak gu. Poetikaren formatua normalean bakizu ezen izan den, hiruko formatu moduko bat, gaur musikaria hemen daukagu, tertulianoa ere bai. Poetikaz edo hitz egitera etorri dena ere etorri da, baina poeta falta zaigu. Eta, edo poeta falta zaigu edo behar bada ez hainbeste, ze batzuetan guk behintzat sinetsi nahiko genuke, noizbait joaten diren horiek irauten dutela tokietan, gure keinuetan, gure hizketetan, gure testuetan, orduan behar bada ez da hori guztiz egia ere. Edo nola ere egia da, gaur Txori Kantazale etorri dela ona, baina formatua pixkat aldatuta gatoz, ez dakit lan egiteak engantzatzen gaituen, baina ez gatoz ohiko formatuan, ez disko liburuko formatuan, ez da orain arte egin dugunarekin, baizik
poetikarako pixka bat moldatuta. Normalean ibilbide bat proposatu izan dugu, gaur elkarrizketa bat proposatuko dizuegu, elkarrizketa bat pertsonaia edo pertsona askorekin. Edozein kasutan, hori bai ez taldatzen, gidari, bidelagun, biderakusle, beti bezala, pianoan Joana Otxoa de Alaiza. Bat, Lete eta Lizardi. Gauza jakina da, denok dakizue, Letek oso maite zuela Xabier Lizardi eta bere obra. Berari buruzko testuak idatzi zituen, saiakera lanak egin zituen, esate baterako saritua izan zen lan bat, aski ezaguna, Lizardi edo poesia gailen. Gerora egin zituen alakoak, baita esate baterako, hementxe bertan, 86an ospatu ziren Lizardiren inguruko jardunaldi batzuk, eta han aritu zen Lete, lirikotasuna gehi kontzeptua izena zuen hitzaldi batekin. Idatzi zuen hartaz, baita ere, modu poetikoan, eskaini zizkion poemak, esate baterako, 80ko hamarkadan, omenaldi Lizardiren inguruko omenaldi batzuen harira, eskaini zion poema soneto estiloko bat, eta gero gainera kanta bihurtu zuten, gaur kantu gisa ez da ezaguna, Antion Balberdek musikatu zuen, baina egin zion, gero testu hori birmoldatu, eta azken poema liburuan ere badago, Lizardiri eskainitako testu bat, eta bar.
Kasik esan liteke aditua zela, horren beste erakusgarri bat da, Lizardiren testu nagusien edizio bat ere prestatu zuela, Lekuonarekin eta Angel Artxundirekin batera. Eta noski esan beharrik ere ez dago, Lizardi abestu zuela, hartu zituen bere testuak, eta musikatu, egokitu eta musikatu zituen. Batzuei pekatu bat irudituko zaie orain esango duguna, baina egia da biztan da Lizardik leteren obran sekulako eragina duela, baina kasik kronologia kontra eukiko ez bagenu, eta guk Lizardi ezagutzen dugun moduagatik, esan ahal izango litzateke letek ere, guk jaso dugun Lizardi horretan, letek ere Lizardirengan sekulako eragina izan zuela. Bi, Xavier eta Salvador. Ez dakitzuek, gu abesti horrek gora eramaten gaitu. Berriro igo nauzuen hemen dira, oroigarri zaharrei maitez begira. Donostian gaude, Koldo Mitxelena kulturunean gaude, baina gure buruak abesti horrekin egiten du beti toki berberera. Imaginatu gurekin. Agina, gaina, Oiartzun eta Lesaka bitartean, gain eder bat. Gain hartan, 50ko hamarkada erdialdetik, egon zaretenok badakizue, monumentu eder bat dago. Kronles batzuk daude lurrean, albo batean kapera txiki bat, eta bestaldean eskultura bat. Obra Jorge Oteitzak Aita Donostiari eskenia da. Horregatik, kaperatxoa Aita Donostia kaputxinoa baitzen, eta konjunto monumental oteitziano hori ez. Eskultura horren inguruan geruza asko daude. Mikel Laboa hiltzenean adibidez han pausatu zituzten bere errautsak. Diotenez, Jose Anton Artzeri gain hartan bururatu zitzaizkion ironia fin askoarekin, Euskal Herrian bizi denak badaki, poema ezagunaren lerroak, maite ditut maite gure bazterrak, eskerrak ez den azterketa bat. Lambroak ezkutatzen dizkidanean. Eskulturak, monumentu horrek, Oteitzaren eskulturak, atzean, atzeko partean, esaldi badauka idatzia.
Eta esaldiak dio, txori kantazale ederra, nun otea izkantatzen. 1976an hiltzen Salvador bertsolaria, eta ongi dakizuen bezala Letek abesti guztiz ezagun bat eskaini zion handik pare bat urtera. Badakigu Letek Salvadorren figuran ispilu antzeko bat ikusten zuela, unkitu egiten zuela Salvadorren barne urratuak eta kontraesankorrak. Eta berari buruz egindako kantu horrek bera ere unkitzen omen zuen. Lete bera ere unkitzen omen zuen. Guri iruditzen zaigu Leteren kantuan dagoen galderak gainontan, gogoan daukazuen gainontan. Beste zentzu bat hartzen duela. Pentsatzen baitugu behar bada Letek berregin zuela Jorge Oteitzak Aita Donostiari buruz egin zuen galdera hura, denok ezagutzen duguna, beste kanturen batetik. Behar bada Letek berregin zuela Salvadorri buruz. Nonago zer larretan, txori kantazale ederra, gure peleko hartzaina. Guri behintzat hala iruditzen zaigu. Kantua guztiz ezaguna da, estena hain ezaguna da, kantu horrek bazuela aurretik beste zati bat, beste poema errezitatu bat. Eta hori, bertsioak berritzen joaten direlako edo gelditu da hor, gure atzeko ganbararen batean. Eta lehenbiziko zati horretan, errezitatu horretan, galderaren bestaldea edo zegoen nolabait. Ze txori kantazale ederra non otea izkantatzen, eta lehenbiziko apaldiak zeukan kontrako ideia moduko bat, edo aldez aurretiko erantzun bat, esaten zuenean, zeinen deigarria bizitza eriotzaren atean, zeinen nola deitzen duen bizitzak arreta txori kantariak isiltzen direnean. Poema ahaztua daukagunez, gogoratzeko alegina egingo dugu. Diskoan Antton Balberdek errezitatzen zuen, baina guanaino ahotsa iritsi ez den arren, zuzenean Lourdes Iriondok errezitatzen zuen. Teilatuan elurra, Hiru. Xabier Lete eta Gabriel Zelaia. Gabriel Zelaia euskaldun poetari, nere agurrik beroena, poesia egiten erakutsi digulako. Xabier Lete. Koldo Mitxelenako Gabriel Zelaiaren materialen artean dago, beste gauza askoren artean, Xabier Leteren lehendabiziko poema liburuaren ale bat, eskaintza horixe daukana hain zuzen. Gabriel Zelaia euskaldun poetari, nere agurrik beroena, poesia egiten erakutsi digulako. Lehen aipatu dut hemen izan zela, Lizardiren inguruko jardunaldi bat, non Lete aritu zen, besteak beste, bada handik urte gutxira, izan zen baita, beste jardunaldi sorta bat, Gabriel Zelaiari, eskainia. Eta azken egunean, 2001ko apirilaren 6a zen, azken hitzaldian Lete aritu zen, Gabriel Zelaia un recuerdo izeneko hitzartze batekin. Testu sutil, bezain, ederra zen ura. Hainbat kontu aletu zituen, besteak beste aritu zen Zelaiaren retorno poema famatuari buruz. Eta Zelaiaren oroitzapen eder bati buruz, berak nola gogoratzen zuen, biztan zen estimu handia ziola. Lerro artean bada beste gai bat ere agertzen dena, guri interesatzen zaiguna, eta da aberriarena, bakizue Letek azkenengo urtetan bereziki formulatu zuen nazionalismoaren eta abertzaletasunaren arteko halako dikotomia bat, esanez, berak abertzaletasuna behar zuela, lurraldearekiko atxikimendua, poetikoa,
sentiberatasunezkoa behartzuela, baina politikarien, oroar politikarien aldarrikapenak eta nor gehiagokak, eta, erran handiak ez zitzaizkiola interesatzen. Iruditzen zait testu horretan ikuspegi hori nola edo ala lerro artean agertzen dela. Behar bada horregatik, testuaren zati batean Letek zelaiari buruz esaten duenak, balio lezake Leteri buruz zerbait esateko edo iradokitzeko ere. Egia da, behar bada, Leteren obran lehendik ere bazegoela hori, ikuspegi hori eman dezagun Nafarroa bezalako piezatan, edo altzateko jaun, edo nik aldakit ezagutzen dituzue, bazegoela ikuspegi hori, baina irudipena daukagu behar bada azken urteetan beste begirada batekin, edo begirada beste modu batera itzuli zuela bere lurraldera. Eta horregatik begirada itzultze horretan, horregatik diogu, behar bada zelaiaz esan zuen hori, Leteri buruz ere esan daiteke. Hementxe esandako hitzak dira. Siempre me ha conmovido el caso de Gabriel Zelaya, emigrado al Gran Madrid de la literatura y de las relaciones sociales inherentes al protagonismo literario, que jamás dejó de sentir y amar su país, el País Vasco, al que volvía con reiterada fidelidad estacional, pero al que volvió sobre todo de forma simbólica en la vejez, a buscarse y a morir. Se consumaba así un itinerario mental anclado en un imaginario de relaciones ininterrumpidas y reiteradamente poetizadas.
Itzulera, retorno, Gabriel Zelaia, leteren itzulpenean. Zati bat. Banator ene Euskadi zuregana berriz, mendi eta lekuak urrundik nabariz. Ez dakit zorionik nigan gerta dadin, ene sentimendua sufrituz da egi. Lanbropetik datorkit ezin esan hori, izan nintzen aur ark bihotza unkitzen dit. Mila gauza ahaztuek berriz diote bai, han eta hemen agertuz, han, hemen eta orain. Nere Euskadi txikia, ene herri, solasik beharreztuen adierazpen garbi, zugan ene iragana, zahar nauzu, ibiltari, zauriturik natorkizu, hiltzera Euskadi. Lau, Lete eta Rilke. Letek Rilke itzuli zuen. Letek Rilke plagiatu zuen. Letek euskararen mundura ekarri zuen Rilke. Leteren obran klabea da Rilkeren eragina. Lete Rilkeren obran, haren argitasunean eta ahotsean bermatu zen. Izan ere Letek Rilkerengan izkiriatuta aurkitu zituen bere poemak. 80ko hamarkadan argitaratu zituen Letek lehendabiziko poema rilkeanoak, gero gehiagotan egin zuen, obra bat, lan bat aipatu nahi dizuegu gaur hemen. Eta da, Letek Carlos Jimenez piano jotzailearekin ondu zuena. Hartu zituen orduen liburua deitzen den Rilkeren liburu bateko hainbat poema, berak aukeratuak, eta Carlos Jimenezen musikarekin jantzita, mantzuten emanaldi bat, eta baita disko liburu bat ere. Carlos Jimenezek bere diskoan sartu zuen kanta eder horietako bat, bien diskoan barkatu, sartu zuen pieza eder horietako bat, deitzen da Rilke lagunduz. Eta Carlosek berak gehitzen du ohartxo bat kantuari buruz, zeinak dioen, ¿qué harás tú, oh Dios, cuando yo muera? Viaje mental a Rusia de la mano de dos poetas, Rilke y Lete. Ara Rilkeren, Rainer Maria Rilke poeta handiaren, orduen liburutik zatitxo txiki bat, Leteren ahotsera ekarrita. Zer eginen duzu, o jainkoa, ni hiltzen naizenean? Ni zure dontzia naiz, eta utziko banintz? Ni zure edaria naiz, eta ustelduko banintz? Zure jantziak naiz, eta zure egin beharra? Ni galtzearekin galtzen duzu izatearen zentzua.
Bost. Xabier eta Antton. Nik ez dakit zuek leteren ze irudi izango duzuen. Pentsatzen dut bakoitzak berea egiten duela. Nik nire impresio daukat, niri iruditzen zait, ez dakit oteitza batek bezala edo nik aldakin nor bezala, letek nire impresioa da. Bat eta kontrakoa izateko habilidadea zeukala, edo kontrakoa eta bat, edo kontra egitearen kontrakoaren kontrakoa. Ez dakit nola resolbitu kontua. Tristea omentzela diote batzuek, beste batzuek ezetz. Gertuko esate dute ezetz. Oso humoretsua zela eta barreragilea eta darjotzailea eta bar. Beste impresio bat daukadana da artista bere garaikoa izaten dela. Bueno, hori badakiguala dela. Esan nahi duana da garaiak baldintzatzen duela. Imagina dezagun leteren belaunaldikide izan daitekeen artistaren bat. Eman dezagun urrutira joateagatik, oso urrunera joateagatik, Mikel Laboa bat adibidez. Edo belaunaldi hartarako beste bat, nahi duzuena imaginatu. Eta orain galdera, eta eskerrak ez den azterketa. Esaizkidazue 3 humorezko pieza. Esango iazue, klaro, ikasle honak bezala esango iazue, garaia ere alako hauan txikito, ize usteuk. Bale, arrazoi. Baino, nola hemen notarako goazen, esango izuet, igual, nik ere, eta guk ere ala pentsatzen genuen, hau jende serioa, karo, garaia ere alakoa zen, ez? Arrizko gau ilun hartan edo zein zegoen txisteak egiteko, ez zuten utzi ere egiten. Baina bestalde, memoria traizioneroa da, eta batzuek, letek behintzak badauzkate, humorezko piezak behar bada, gero ez dira pasa, edo ez dira iritsi guanaino, baskotan diskoetan grabatu ez zirelako, edo egiten zirelako gauzak, baina liburuetan ere sartzen ez zirelako, autorek eurek ere ez ziotelako garrantzirik ematen, ez zioten beste leteren kasuan poesia noblearen edo serioaren estatusik ez zioten ematen, eta orduan gelditu dira askotan argitaratu gabe, edo alamobuzko horrietan, edo kantaldietako horrietan imprimatuta, edo askotan, Euskal Herrian behintzat, memorian, niri behintzat gertatu zai jendeak esatea, alako leteren kantura, eta jendeak kantatzen du, eta memorian dago, baina ez dakikun on dagoen. Orduan, egon badaude, baina igual ez dira iritsi. Guk Antton eta Xabier eta Antton imaginatzen dituguna, barkatuko diguzu izen ez deitzeko lizentzia, kasu honetan. Imaginatzen ditugu batzuetan bi pertsona maitagarri, zoragarri, baina baita ere zipita zape izan zitezkenak edo nik aldakit. Elkarri adar jotzen eta elkarri kantuak egiten eta txantxak egiten eta bar. Naiz eta gero esan bezala behar bada ahaztu egin zaigun. Tipikoa zen esate baterako bertso zaharrak abestea egiten zuten. Gaur egun kosta eta guzti egingo litzaigu egun ze gauzako gogoratzea. Denok ikasi egin dugulako eta, bueno, gauza batzuekin sentiberagoa garelako, zorionez. Baina egiten ziren humorezkoak. Eta beste kasu askotan, beste generoak tratatzen zituzten. Genero klasiko bat, bai bertsolaritzatik edana, bai tradizio frantsesean oso tipikoa dena, da zuen baimenarekin, maite jolasena edo ligotegoarena. Dirudienez eta diotenez, Antton Balberdek maiz eskatzen omen zion leteri egiteko kantu bat alakoa, hau da, ligoteo kontuekin, da pixkat Brassensen estiloan, punto misogino batekin pikaroa, pikantea. Eta nola zipita zape bezala ziren, baletek egin zionez kantu bat.
13 urte nituan nian oraindik galtza motxetan, bere atzetik ibiltzen nintzen herriko kale hotzetan, printzesa hura behar bezala korte jatzeko lotxetan, bere etxera lagundu nahirik eskolatik arratzetan. Ez, esaten zuen, oraindik ez, gaztea naiz. Ez, inola ez, etxera joan behar det garaiz. Lotxaren lotxaz pasata gero dozen erdi bat eskutik, pentsatu zuen komeni zela joatea bide estutik, eta nik nola oraindik ere jarraitzen nuen gertutik, esposatzia eskatu nion espazitzaion inportik. Ez, erantzun zidan, aspertzen hauzu, zoaz apaiz. Ez, inola ez, beste batekin ezkontzen naiz. Normalean hori pasatzen zen, diotenez, kantariak ez zuen triunfo handirik. Azkenean bere buruaz parre egiteko modua zen, kontzertuak amenizatzeko, giroa pixkat aldatu eta alaitzeko. Eta esaten zutenez. Ez omentzieten 13 kasorik egiten eta gerora ere gutxi. Hala esaten zuen Letek, Brasensen estiloko beste kantu batean, eta aspaldiko François Villonen esapide hura uzon lehenez dantan, non dira lehengo kontu haiek, gogoan hartuta. Aurpegirik xamurrenez, hartzen ban atzaile begira, pailazo bat naizelako, guztiak parrez hasten dira. Ustez modu egoki batez, xuxenera mantratuak, zein zakurrek jan behar duen, ongi bai takikatuak. Hauxe da egoera motza, nun dira lehengo kontuak. Naiz oraindik saso izan, eta lore ederrak guzta, beste batzun saretara, ikusten dut erortzen usta. Gure hilea zuritzen du hurbilagoen neguak, alperrikako jirabiran nekatzen zaizkiteguak. Goguak irauten du baina, nun dira lehengo kontuak. Gure adiskide batek esaten du zaila zela, pentsamenduzko pekatutik aurrera pasatzea, baina ni naiz bio, seguru pasatzen zinetela. Batzuetan diotenez, omentzen sexua. Zartzaroan sentitzen du batek, bere azkonturatuta, zeinen laburra izan den uda, ila neguan sartuta, xurgaketan ibili beharra, burua makurtuta, arrok ez dugu asko irauten, bandera altxatuta. Petarkak Laura, Dantek Beatriz, eta Pellok Madalena, maitasunean egin behar da, bestearekin aldena. Batek poemak besteak gerra, aitu artek emena. Kupiri gabe fornikatzea, horixe da onena. Barkatuko al diguzue ez. Barkatuko al didazue, atrebentzia. 6. Xavier eta Lourdes.
1978an, bere lehen disko handian, sartu zuen Lourdes Iriondok bere bertsioan noski entzuten ari garen doinu hau. Ia 40 urte geroago, Iriondo hil ondoren, Urnitako erdigunean, Lourdes Iriondo izeneko parkea inauguratu zuten. Justu biak bizi izan ziren etxearen kontra-kontra. Inguru horrek ere merezi luke bisita bat. Parkearen erdian eskultura bat dago. Eta eskulturak bere oinean, bueltan-bueltan, esaldi badauka, idatzia ala nola zeukan Oteitzaren eskulturak lehen iritsi garen aginako gain hartan. Eta Urnietako handaren eskulturaren oinean irakur daiteken esaldiak dio, xoritua, noratua biegale zaidian. Lourdes Iriondok grabatutako doinuaren hitzak. 2005an itzali zen Lourdes Iriondoren ahotsa, hil zen figura handi bat, euskal kantaintza modernoaren ama, herri langile bat, ahots aski ezagun bat. Xabier Leteren bidaide izana zen, eta Lu hil zenean, Lek bizitzeko gogoa galdu zuen. Orduan, beste behin, hitz poetikoa agertu zitzaion bidera, poesia agertu zitzaion bidera. Berak esaten zuenez, ezer erredimitzen ez duena, bizitza eta heriotza erredimitzeko indarrik ez daukana, baina, hala ere, behar bada zauriak edo goxatzeko gaitasuna, behar bada balukeena. Hitzaren sakratutasun hortan bermaturik, idatzi zuen azken poema liburua, egun sentiaren esku izoztuak, eta bereziki, bere minaren transposizio zoragarri, poetiko zoragarri bat eginez, poema liburaren azken atala. Eta zenbait urte geroago, poesia horretan oinarritu eta inspiratuta, beste ibilbide bat eginez, Leteren poesia piano doinura eraman du Joanak. Neguan izan zen.
Neguan izan zen, oinazearen malutek lurra zuritzen zutenean, eta elurra hilator errukitzu zenean. Orduan joan zinen, hain maiteak zenituen hartxoriekin batera. Mihiseak hotz gelditu ziren, eta etxe bakartian zure aztarrenak bazter guztietan, horma esankorretan, irribarre leunaiek, eta bizitza baten argazkiak. Neguan izan zen, eta espanturik gabe alde gintzen nuen, isil, zuzen, jakitun, jabe. Bizi zaitez, esan zenidan, saia gauza ederrak, maitatu jendea. Eta ni itxaroten egonen atzaizu. Zer naiz orain? Esaidazu, ferekan azazu zure leialtasunaren atz sotilekin. Neguan izan zen, zu aldendu zinenean. Ni ere urrunago orain, eta bila nabilkizu goizaldeko ordu isiletan, dirudien guztiaren beste aldetik. Neguan izan zen. Zazpi. Xabier. Zaila da, lete bezalako figura bat bestea kontrakoa eta kontrakoaren kontrakoa. Osoki erretratatzea, nola egin alakorik. Behar bada, beste artista askorekin bezala, egin litekeen gauzarik egokienetakoa, da bere testuak irakurtzea, bere kantuak entzutea, eta bar. Leteren adiskide Angel Ertxundik, hartu zituen leteren hainbat testu zati, gehitu zituen bere testu, bere hitz eta kontzeptuak, eta hala osatu zuen leteren beraren hitzetan oinarrituta leteri buruzko biografia estiloko testu gure ustez zoragarri bat bere baimenarekin irakurriko duguna. Amaren bularra, haurraren janari. Handitzen zarenean ikusiko duzu, isilik egoteak zenbat balio dun. Langile baten semea naiz ni, aita bezala langile. Hormari gabe utzitako etxea, argiaren pausaleku. Aberri apalaren, aberri ilunaren poema. Nahiaren eta ezinaren borrokatoki ekaitzez betea. Isil-isilik esan dezagun Euskaldunen sekretua, gauza denen gainetik, haizea bezala. Kondaira urratu baten oihartzun oiukatua, historiaren tabernan. Ni naiz, erreka zikinen iturri garbiak aurkitu nahi dituen poeta tristea. Zure bular lastanen antxiz ta egarriz, etzaidazu galdetu, gauza ilun guztien arrazoi gordea. Zu ere urruneko misterio batetik zatoz. 16 salbe eta 14 kredo erdera zentzunagatik, urruti zegokura, han bere zeruan. Kontzientzia, duintasuna, herria, aberria, giza berea, sentiberatasuna, gizatasuna, leialtasuna, duda, misterioa, kulpa, barkamena, errekontziliazioa, errukia, pietatea, sufrimendua, oinazea, atxekabea, transcendentzia, izarren hautsa. Materia, espiritua, purifikazioa, kontemplazioa,
Arrazoia, otoitza, ezereza, goi arnasa, pesimismoa, melankolia, ieskorra, sublimatua, gorputza, antzaldaketa. Bizitza ez balitz ohitura zahar ezaguna. Ez da gehiago uda ederrik izanen. Hau izutzen negu hurbilak. Elurra ikusi dut bi handitz mendiaren egal gailurretan. Egun sentiaren esku izoztuak. Agortu zaizkit hitzak. Azkenean esku hutsik hiltzen gara. Amaitu da bidaia. Nonago, zelarretan, herri zahar hontan. Azkena. Lete eta Lizardi beste behin. Eta igo gaitezen azken aldiz, hemen dira, gure mendira. Oihartzun eta Lesaka artean lehen irudikatu dugun gain hori jaginakoa. 2005an, Lourdes Iriondok begiak itxi zituenean, elurra izan zen gain haietan. 5 urte geroago, 2010ko abendu hasieran, Xabier Letek bi handiz inguruko mendiei begira begiak itxi zituenean, elurra zen gain haietan. Leku ona maisuak esaten zuena egia baldin bada, goiko mendietako elurrak edo izotzak gure kantutegian bestaldera igaro ezina iradokitzen dute, txoriek ezin dute, bestaldera pasa. Baina leku onak esaten duena egia baldin bada, eta guk uste baietz. Elurra eta izotza esperantza ere badira, edo esperantzarako tokia ere badaukate, ze badakigu udaberria etorriko dela, eta udaberriarekin elur eta izotzak urtuko direla. Eta orduan bai, bestaldera pasa ahal izango dugula. Hain zuzen, xorituak kantuak lehen entzun dugunak, ala jarraitzen du. Xorituan oratu abi egaleza idian, Espainiara batura ekarriko dut, Espainiara joateko elurra duk bortuan, mendigainean, joanen gaituk elkarrekin ura urtu denian, beraz bada esperantzarik. Gu elurren atarian gaude beste behin, baina elur guztien ondotik etortzen da udaberria, azken aldian gero eta gehiago. Etorriko da elurren ondotik berriz udaberria, urtuko dira elurrak. Eta behar bada, orduan berriz ikusiko ditugu bi handizko eta aginako gain eta egaletan, noizbait, norabait, egaz joan ziren txori kantazaleak. Gu Donostian gaude, Koldo Mitxelena kulturunean gaude, eta hemen jokatzen da, poetak esan zuen bezala, beheko behar goritan jokatzen da etorkizuna. Baina tarteka, naiz eta hemen egon, eta etorkizuna hemen jokatu, tarteka gustatzen zaigu. Nondik gatozen edo non ibili garen gogoratzea, ez dezagun iparra galdu. Eta orduan beste askotan bezala, poetaren hitzak etortzen zaizkigu gogora. Izotzondoko eguzki neguaren parre, olerkariak noizbait, hiri goratzarre.
eskerrik asko, benetan mila esker gaur hona etortzeagatik, eta inorretxean baldin badago, eskerrik asko begira egoteagatik, orain arte aguantatu baldin badu, frigorifikora altxagabe ez da gutxi. Ez da gutxi. Zuek nola ezin zenuten geiki. Edo frigorifikorik ez dagoen. Proposamen hau pentsatu behar da. Benetan mila esker guretzako plazerra handia da, gaur ikusi dugunean, aurten ere poetikan nork parte hartzen, gaur ez, aste honetan ikusi dugunean, poetikan nork parte hartzen zuen, egia esan bat txiki eta fortunatu sentitzen da, hurrengo saioak, bueno, gora joango da, ez da zalantzerik. Benetan, aurpegi ezagunak, ez ezagunak, benetan pozik gaude hemen zaudetelako. Mikrobis bat, azken gisa, beti esaten dut, gure aitonak esaten zuela, txarrak beti kantatzeko desiatzen. Beragatik baldin bada ere, arrazoi emateagatik bada ere, nigatik esaten dut ez beragatik. Berari arrazoi emateko baldin bada ere, zoriona Lupicinio Rodríguezek egin zuen abesti bat, Caetano Velosok egin zuen ezagun 70etan. Letek behin gutxienez eskaini zuen zuzenean jendaurrean, 77an Lazkaon Pei Hospitalek okerrezpa naiz, bigarren ahotsa egiten ziola. Zoriona. Zoriona joan zen eta bakardadeak irauten du. Lagunik zaharreta ezagunena, beti bertan itxoiten dagoena, gauta egun. Bere baitan biziz pizten zaizkita metxik larrienak, esnatuz doaz iraganaren penak, gertatutakoen oroitzapen denak, onta txar. Nere etxea hor dago beste aldean, eta segundo batean hurbilinteke ara. Bertso batean esan liteken guzia, etxipenaren auzia, mundu horren kanta da. Zoriona bazen eta maitasunezko babesura, begi ederrunki garrien lilura, osotasun urratuaren mindura, ez da hil. Haren bila beti sufrimentuzko egoen indarrez, sentitzen dudana libratu beharrez, ustekabetan sortzen den irriparrez, baina bil. Nere etxea hor dago beste aldean, eta segundo batean hurbil ninteke ara. Bertso batean esan liteken guztia, etxipenaren auzia, mundu horren kanta da. Zoriona joan zen eta bakardadeak irauten du, lagunik zaharreta ezagunena, beti bertan itxoiten dagoena, gauta egun. La-ra-ra-ra-ra, la-ra-ra-ra, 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 la-ra-ra-ra-ra, la-ra. La-ra-ra-ra, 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 ya-ra-ra.
Alex Gurrutxaga eta Joana, mila esker, tximeletarena nola indezuen, esplikatu behar diazu, gero, nola sinistu ez, poesiaren magian. Txori kantazale, Xabierreteren hildoan lanaren mamia, izen bereko disko liburu edota liburu diskoan jasota dago, antxe dago salgai, hartzazue aukera, salneuri prezio berezia jarri dute gaurkoan, 20 eurokoa da, krisi betean poesiaren energiarena izango da, segurenik igotzen ez den prezio bakarra, horrelako aukerak lujoa dira, benetako luxua ere zirraragarria, zalantzarik gabe, Alex Gurrutxagak eta Joana Otxoa de Alaizak eman diguten masterclass zoragarri hau. Beti zaudete gure adiskidetasun eta esker honean. Eta datorren azaroaren 9 itzuliko gara, Alexek ongi esan duen bezala, zelaianen lagun min haundi batekin eta letenen adiskide haundi batekin, Carlos Aurtenetxerekin, emanaldi berri batekin, hori izango dugu datorren hilabetean. Eskerrik asko bihotzez guztioi eta hurren arte.